Zuek ezagutu zenituen Isekonek? Ez. Iseko Brigida, nik uste dut... Hartzeratik txartuktuen kontu da, protegia... Burue galduta edo bizkat hori txarto. Antza denez, berak ezuela nahi txera etorri, eta gero egon zan, ez dakit, 15 egun edo astebete edo ez dakit zenbat, berarekin kartzelan egon daiko beste andra batekin, ze antzan denez sentitzen, somontzan baitea ere, seguruago, baina zendagilek esan zion, ez dela berak esaten duena, bere txarra edo bere gaixoa ez dela eroso sentitzea baizik eta berak buruan bueltak ematen zion arazoaren hori eta duen bertezen etxean egon, nahian egon. Eta zerako tratu edukiko harien kartzelan? Eta gero, nik uste dut Isabeli eman zion tronkoz bat, ganak esaten hilebi edo eman zituela, bera bakarri zegoen, hilebi edo eman zituela Virgen Blancan bera zaintzen, paraliz batekin, eta gero etxera ekarri behar, baina bera mogitzeko eta zaintzeko, eta gero pertsona bat kontratu zuen, da hori bai ezagutu genuen guk Serafin, brigado bezala edo zegoen eta horrela.